Kaixo denoi, hemen gaude berriz jakintza irratiko saio berri batean. Gaur, gaiak ikasgelan taldeka edo bakarka jartzeko Peru, Omara, Gaia, Aitzibe, Danei eta Ibai ditugu. Asa ikezen. Nire ustez, Maiak taldeka jartzea hobea da, dudaren bat baldin badaukazu argitzeko. Bai, baina bestela beste gai batekin hasten gara, eta ez dugu lan egiten. Ez nago bat esaten dezunarekin. Ikasten dugu gehiago taldean gaudenean. Bai, baina gehiago deskonzentratzen gara. Maiak taldean jartzen bat ditugu, lekuak gehiago aprobetxatzen ditugu. Zertarako behar dugun beste leku? Jolasteko. Noiztik jolasten da gelan. Gainera jolas garaia daukagu. Eta kanpoan egiten da. Bai, baina taldean jartzea hobea da, azten bazezu materiala borragoma edo zerbait eskatzen dizen norbait eta ez du izena gelan altxabea. Ez nago ados. Bakoitzak bere materiala ekarri behar duela. Jende berria aukera gehiago ezagutzeko dituzu. Bai, Horrek beste materiala ikusten dugu. Azkenean, Maiak taldeka jarriko ditugu, eta eskerrik asko entzutagatik.